Gaztearen epaimahaia 18 eta 25 urteko gazteek osatzen dute. Gazte hauek aste osoan zehar 25 pelikula ikusiko dituzte eta beraien zeregina batik bat pelikula hauek bozkatzea da bakoitza bukatu ondoren. Gazte hauek ikusten dituzten obrak zuzendari berri eta Horizontes Latinoseko sekzioko pelikulak dira. Pelikula hauek egile hauen lehenengo eta bigarren obrak direnez, ikasleentzat mundu berri hontan sartu berri diren ikasle hauentzat motivazio eragile bat bezala ikusten dugu. Zuzendari hauentzat oso garrantzitsua da gazteriaren epaimahaia, modu batean pertsona hauek zinemaren industriaren etorkizuna bezala ikusten dutelako, eta azken finean oso desberdina da adineko pertsona batek edo pertsona gazte batek pelikula bati buruz pentsatzen duena. Lehenengo aldia etortzen naizela zinemaldiko gazteri epaimahaira, ja 6. pelikula ikuste duna, da momentuz bastante ondo, pentsatzen duen igual desberdina izango zela, baina momentuz pelikula bastante ondo dihuz eta errepikatzeko moduen. Urte daramaat epaile bezala zinemaldian eta asko gustatzen zait esperientzia, pelikula asko ikusten ditugu, sekzio ezberdinetakoak, eta gero gainera badaukagu geratzea kolokietara pelikula bukatzean eta asko ikasten da zinemari buruz eta badaukazu galdetzea dauzen gauza. Aberasgarri iruditzen zait esperientzi bezala pelikulak ikusteko aukeri ematea ze. Azkenik pelikula batzuk ez dituzunak askotan ikusiko ezingo dituzuna lortu internetatik edo telebistan, eta orduen eukitzea aukerie ikusteko pelikula hauek ordaindu gabe, oso aberasgarri iruditzen zait. Aparte baita ere nik ikasten nahi naizena ikasita gauza asko ikastegie, bai nola dagoen grabauta, dana pelikulan inguruko gauza asko ikaste dituzu.